Ba, aizpea eta egi, Iñaki Ostolaza, Adurre Zenarro, Nagore Alkorta, Anuska Esnal, Izaro Elortza, ezagutzen dituzue, zuen herriko alkateak dira, eta ezagutzen duzue, zer nolako politika abanguardistak jarri dituzten martxan, eta jendea erdian hartuz eta jendearen bizitza zaintzeko zer nolako lana egin duten, transizio energetikoan egin dute, zaintza arloan, politika industrialean eta baita etxebizitza arloan eta beste hainbat kontutan ere. Horrela egin dugu, gobernatzen dugun 44 udalerritan Euskal Herria Bildutik, eta nik Euskal Herria Bilduk egin duen lan hori lurraldera zabaldu nahi dut egiteko modua eta politikan aritzeko modu hori eraman nahi dut zuei begietara begira eta zuen eskutik ala behar ez bozkatu Euskal Herria Bildu.